Eibarko Aldatze ikastetxeko zientzia eta tailerreko ikasleak gara, eta ebaluazio honetan gatazka elementuen inguruko proiektu bat landu dugu. Vale, kobalto, estainua, tantalia, wolframio eta urrea gatazka elementuak dira. Tabla periodikoen ageri dira eta gure egunerokotasunean erabiltzen ditugu. Mugikorretan, telebistetan eta bat. Adibidez, tantalioa soinua hobetzeko erabiltzen dugu. Kobaltoa bateriaetan egoten da. Estainua zirkuituak estaltzeko erabiltzen dugu. Wolframioa elektrodoetan eta aldiz urrea pantailetan erabiltzen ditugu. Denok erabiltzen ditugun aparatu hauek egiteko beharrezkoak badira, zergatik izendatzen zaie gatazka elementu? Haiek ateratzen dituzten herrialdeetan gatazkak daudelako hauen erausketagatik. Kongon adibidez, arazo oso larria da. Pertsonak eta askotan umeak lurraren azpian sartu behar izaten dira mineral hauen bila. Inongo babesaren gabe, hankautzik, kaskorin gabe eta soldatarik jaso gabe, batzuetan euro bakar baten truke. Gure proiektu honek batez ere kontzientzia sortzeko balio izan digu. Gelako ikaskideen etxeetan zenbat gailu elektroniko ditugun zenbatu ditugu eta ondoren eskola guztira estrapolatu ditugu kopuru horiek. Ikaragarria iruditu zaigu. Gure gelakoen artean 100 mugikor, 80 ordenagailu, 70 telebista eta 75 smartwatch ditugula zenbatu dugu. Gehiegizkoa. Kontsumo mota hau ez da jasangarria. Konturatu gara ez dugula hainbeste gailu teknologiko behar ondo bizitzeko. Horrez gain, mugikorrak adibidez oso ondo zaindu behar ditugula eta apurtzen direnean puntu berdeetara eramatea oso garrantzitsua dela. Teknologia guzti honen kudeaketa egoki bat egiten ez bada Kongon bukatzen baitute berriro ere bueltan, zabor teknologiko izugarria sortuz. Eta bertako herritarrei berriro ere kaltea eraginez hango ibaiak eta lurrak kutsatuz. Talde militarrek kontrolatzen dituzte mineralen meategi hauek eta irabaziak arma gehiago erosteko eta boterean jarraitzeko erabiltzen dituzte. Gatazka hauen ondorioz milaka eta milaka pertsona hil dituzte, umeak lanean esplotatu eta emakume pila bat bortxatu. Teknologiaren erabilera jasangarria egin behar dugula ikasi dugu. Arazo larria bilakatzen ari baita. Europatik datorren agenda 2030ak dioen moduan, guztion artean gauzak alda ditzakegula uste dugu. Eskerrik asko!